Autobila da luzeak. Bilboko sarreretan trafikoa oso ari indabil gaur. Arazorik ez, Euskal Errepideetan. Baina azkenean gehienok ikasi dugu. Ekonomiari dagokionez, IBEX 35ak ondoa jo du. Burtzak gaur, beste bi puntu galdu ditu. Euskarazko edabideak, etxekoak. Eusko Jaurlaritza Kultura Saila Hizkuntza Politikarako Sailburu Ordetza. Aurtengo Oskar Sarietarako. Hemen ere bai. Aukeratu haiz.